Ongi etorri Circular Transera. Bideo honetan, plataforma nola erabili erakutsiko dizugu. Hau, plataformaren alderdi publikoa da. Bertan, ekonomia zirkularra zer den, Circular Trans proiektua zertan datzan eta ekonomia zirkularreran zigarotzeko planteatzen duen trantsizio prozesua zer den azaltzen da, bai eta proiektuko kideak ezagutzeko atal bat. Alde pribatura sartzeko, sakatu parte hartu botoia. Izena emateko, zure pertsonari eta lan egiten duzun enpresari buruzko informazioa bete beharko duzu. Amaitzeko, zure helbide elektronikoa egiaztatu beharko duzu. Behin izena emanda, saioa hasi. Saioa hasten duzun lehen aldian, home atala agertuko zaizu. Bertan, plataforman lantzen diren ekonomia zirkularrari buruzko kontzeptuak irakurri eta barneratu ahal izango dituzu. Gainera, proiektuan zein erakundek parte hartzen duten ikusi ahal izango duzu. Proiektu berri bat hasteko, sakatu botoia, edo bestela, nire proiektuak atalera joan. Pantaila honetan, abian dauden eta amaituta dauden proiektuak agertuko dira. Sartzen zaren lehen aldia bada, zerrenda hau hutsik egongo da. Proiektu berri batekin hasteko, sakatu botoia. Jarri izena zure proiektuari, eta bete aztertu beharreko proiektuari buruzko informazioa. Amaitzen duzunean, trantsizio prozesuarekin hasiko zara. Lehenengo fasea diagnostikoa betetzen datza. Horretarako, analisi arlo bakoitzeko galdera guztiak erantzun behar dira, bai kanpo testuingurukoak, bai barne testuingurukoak. Galderak erantzuten hasteko, sakatu eremu bat, adibidez, soziokulturala. Bertan, galderei erantzun beharko diezu, eta ondoren, jarraitu botoia sakatu. Atal bat osatu ondoren, diagnostikoaren diagramara itzuliko zara. Bertan, eremuak orore beltzera aldatu dela ikusiko duzu. Atala osatu dagoela esan nahi du. Jarraitu beste arlo batekin, adibidez, laguntza prozesua. Barruan, eremu hau 3 ataletan banatzen dela ikusi ahal izango duzu. Bete atal bat eta sakatu jarraitu aurrera egiteko. Berriz ere, sakatu arloan, eta errepikatu prozesua arlo guztiak bete arte. Osatu ondoren, hurrengo fasera aurrera egin dezakezula jakinaraziko dizu plataformak. Horretarako, sakatu hurrengo fasea botoia. Prozesuaren hurrengo faseak diagnostikoaren emaitzak erakusten dizkizu. Erakundearen zirkulartasuna eta barne prozesuei eta ekonomia zirkularreko estrategiei dagokionez lortutako puntuazio orokorrak kontsultatu ahal izango duzu, bai eta zure sektoreko emaitzekin alderatu. Gainera, PDF formatuan deskarga dezakezu txostena, zure emaitzak eta hurrengo faseak landuko diren hautemandako aukerak sakonago aztertu ahal izateko. Trantsizio prozesua garatzen ari da, beraz, ezin izango duzu zure prozesuarekin online jarraitu. Circular Transek enpresei ekonomia zirkularreran zigarotzeko prozesu bat eskaintzeaz gain, bestelako laguntza baliabideak eskaintzen ditu. Formakuntza atalean, hainbat modulu deskargatu ahal izango dituzu. Ekonomia zirkularrari buruz eta haren aukerak praktikak jartzeko metodologiei buruz gehiago ikasteko. Jardunbide onak atalean, ekonomia zirkularra lantzen duten erakundeen inspirazio kasuak aurkituko dituzu. Zure beharretara gehien egokitzen diren kasuak aurkitzeko, bilaketa iragazkiak aplikatu ahal izango dituzu. Ondoren, kasuen fitxategiak deskargatu ahal izango dituzu. Erremintak atalean, zure proiektuaren aukerak aplikatzeko baliagarriak izango zaizkizun gida ugari aurkitu ditzakezu. Gida horiek, zure erakundean soluzio zirkularrak implementatu ahal izateko jarraibideak emango dizkizute. Gainera, komunitate atal bat garatzen ari gara, eta bertan, etorkizunean, ekonomia zirkularrarekin lotutako albisteak edo ekitaldiak kontsultatu, zure proiektuak bultzatzeko diru laguntzei buruzko informazioa jaso, edo ezagutzak trukatu eta beste erabiltzaile batzuekin batera lan egin ahal izango duzu. Azkenik, gaian adituak direnekin harremanetan jarri ahal izango zara edozein zalantza argitzeko, edo Circular Trans eta ekonomia zirkularrari buruzko informazio gehiago lortzeko.